Orain ikusiko dugun egitura, aurrekoen antzantzekoa da formari dagokionez. Esanaiaren aldetik ordea, berdintasuna baino gehiago antzekotasuna adierazten du. Zera esan behar dizut, Lorea. Mendiko etxea, utzi genizuen antzera aurkitu genuen. Antzera diozu? Bai, ongi entzun duzu. Ba, alde gine aurretik, sartu ginenean aurkitu genuen bezala ipintzen ahal egin du ginen. Bai, sinisten dizut, Lorea. Baina mantak eta izarak leku zaldatuta aurkitu genituen. Horregatik diot, utzi genizuen antzera aurkitu genuela. Hori alda arazo guztia. Aditza ezabatuz, forma laburtuak lortuko ditugu. Horretarako, aurreko izen sintagmari, noren kasu marka erantzi behar zaio. Maite ninduela esan zidanean, tximeleten antzera jarri nintzen. Neskalagunak utzi ninduenean, negarrez hasi nintzen, ume txiki baten antzera. Izen lagun gisa erabiltzen denean, ko atzizkia hartzen du. Gorputzez, karpinen antzekoa da. Maite mintzen direnean, ume txikien antzekoak dira. Matxin salto batzuk egan egiten dutenean, tximeleten antzekoak dira. Eta? Zer moduz? Beno, ahal izan dugun neurrian lagundu diegu. Kalipot asko batu alduzue. Bost bat tona, gutxi gora bera. Bost tona? Nio. Jo eta ke aritu zarete beraz, egin alean. Bai jauna, jo eta ke aritu gara, astoak bagina bezala. Jota nago. Bani txostena amaitu ezinik nabil. Mikel, ez esan ez duzura txostena amaitu. Egin alean lan egin dut baina, ezin izan dut bukatu. Zure laguntza beharko dut. Ahal dudan neurrian lagunduko dizut, baina astelenetik aurrera izan beharko du. Astelenera arte, ohean etzanda egotea erabaki baitut. Ulertzen dut. Goazen etxera. Ederto afalduta joango zara gaurroera. Afaria prestatu alduzu, Mikel. Bai, eta ez nola nahikoa. Ileak berpizteko modukoa. Benetan? Zer esan ez dakidala geratu naiz, mutu. Beno, ahal izan dugun neurrian lagundu diegu. Bi egitura horiek maila edo neurria adierazten duten moduzko perpausak osatzeko erabiltzen dira. En atzizkia aditz laguntzaileari eransten zaio, eta neurrian naizeinean aditz lagunak jarraian jartzen dira. Bost tona? Nio. Jo eta geharitu zarete beraz, egin alean. Ahalean aldaera, intentsitatea edo ugaritasuna adierazteko erabiltzen da. Bai jauna, jo eta ke aritu gara, astoak bagina bezala, jota nago. Baldintzazko perpausa bati, bezala edo legez modu aditzondua erantziz ere, osa daiteke moduzko perpausa bat. Ulertzen dut, goazen etxera, ederto afalduta joango zara gaurroera. Benetan? Zer esan ez dakidala geratu naiz, mutu. Bani txostena amaitu ezinik nabil. Hainbatetan modua adirazteko erdarazko gerundioaren antzeko esapideak erabilioi dira.